Energia elektrikoa lortzeko erregai fosilen errekuntzan sortutako bero energia darabilen zentral elektrikoa da, zentral termikoa. Bero horren bidez, lurrundutako urak birarazten ditu turbinak eta horiek sorgailua. Erregai erabilienak harrikatza, olio astunak eta gaz naturala dira. Ingurumen arazo nagusiak, sufre eta nitrogeno oksidoak aireratzea dira. Industria iraultzaren garaitik, energia elektrikoaren eskaria gero eta undiagoa da. Elektrizitatea sortzeko, zentral elektriko izeneko instalazioak eraiki dira, eta horietan, naturako zenbait energia iturri, uranioa, erregai fosilak, jausten den ura, eguzki energia, aize energia, ondakinak eta abar, energia elektriko bihurtzen dira. Zentral termikoen energia iturria, erregai baten errekuntzan askatzen den bero energia da. Horixe dute bere izgarri gainerako zentral elektrikoetatik. Zentral termikoak erregaiaz baliatzeko eraren arabera, konbentzionalak edo ziklo kombinatukoak izan daitezke. Zentral termiko konbentzionaletan, erregaiaren beroak sortutako lurruna erabiltzen da turbina birarazteko. Eta ziklo kombinatuetan, gazturbina turbina eta lurrun turbina kombinatzen dira errendimendua hobetzeko. Kapitulu honetan, zentral termiko konbentzionalak soilik aztertuko dira. Hau da, erregaia galdara batean erre, sortutako lurrunaz lurrun turbina birarazi eta lurrun hori kondentsadorean berriro ur bihurtzen dutenak. Ikus ditzagun osagarri horiek banan banan. Galdaran erregaia erre egiten da eta sortutako beroa sartzen den ura lurruntzeko erabiltzen da. Galdara mota asko daude, baina zentral termikoko galdaretan urlurrunak normalean odien barnetik zirkulatzen du. Hau da, ur odiko galdarak erabiltzen dira. Paralele pipedo formakoa eta tamaina handikoa izaten da galdara. Aizuzen zuzen ere, zentraleko gailurik handiena da, eraikin baten adinakoa askotan. Arrikatza errez, askatzen den bero energia, ura lurruntzeko erabiltzen da. Behar den lurruna, presio eta temperatura ondikoa da. Laureun gradu zentigradu eta eunda berrogeita amar barekoa gutxi gora bera. Funtzean, gazen beroa urari transferitzea da kontua. Hori behar bezala gerta dadin, ura, likido zein lurruna, onako bost atalauek gobernatzen dute. Errekuntza ganberatik irteten diren gasen beroa berreskuratuz kondentsadoretik datorren ura galdaran sartu aurretik berotzen du ekonomizagailuak. Era horretan bi helburu lortzen dira: batera poluzio termikoa txikitzea Eta erregaia aurreztea. Ekonomizagailutik datorren ura lurrun andelean biltzen da eta hortik lurruntze odietan zehar zirkularazten zaio. Urtangarekin zirkuitu itzian lan egiten duen odi multzoak osatzen du lurruntze odia. Lurrun handela, zilindro formakoa izaten da, eta galdararen goiko aldean egoten da. Lurrun handelak, ekonomizagailutik datorren ura eta lurruntze odietatik datorren lurruna hartzen ditu, eta lurruna gainbero gailurantz bideratzen du. Gainberogailuan lurrun handeletik irteten den lurrunaren temperatura areago igotzen da eta lurrun gainberotu bihurtzen. Hortik turbinara doa. Lurrun turbinaren irteerako lurrun emariaren parte bat edo emari osoa tarteko birberogailura desbideratzen da eta berriro galdaran sartzen. galdaratik ateratzen den lurruna, lurrun turbinara bideratzen da. Galdaran, erregaian metatuta zegoen energia kimikoa, bero energia bihurtu da. Lurruna da, bero energia horren eramailea. Energia horretaz baliatu alizateko, presio eta temperatura handian dagoen lurruna, turbinara sartzen da eta bertan edatzen turbinaren besoak igiaraziz. Beraz, lurrunaren energia biratze energia mekaniko bihurtzen da. Lurrun turbina osatzen duten osagai garrantzitsuenak honako hauek dira. Errotorea pieza forjatu bakar batekoa, monoblok izenekoa, edo segmentu soldatuz osatua izan daiteke. Besoek lurrunetik hartzen duten energia errotoreko koroara transmititzea dute helburu. Errotorea alde biletan dauden bi kusineteek eusten dute. Karkasa altzairu urtuz egin hoi da. Estankotasun labirintua errodeteen atzean lurrun ganbararen estankotasuna lortzeko erabiltzen da. Lubrifikazio olioaren sistemaren helburua turbinaren kusinete eta errodamentuetara presio eta temperatura egokiko olioa eramatea da. Biratze abiadura lurrun kontsumoa eta irteten den zein erauzten den lurrunaren presioa konstante mantentzea, alternadorearen gainkarga galaraztea eta sarera esportaturiko potentzia elektrikoa mugatzea dira beste batzuen artean, erregulazio eta kontrol sistemaren bete beharrak. Azkenik, turbinaren ardatza elektrizitate sorgailuaren errotoreari lotua dago, Lurrunak turbina biraraziala honek sorgailuari eragiten dio eta turbinaren biratze energia mekanikoa energia elektriko bihurtzen da. turbinatik ateratzen den lurruna oso presio eta temperatura txikian egoten da. Zabalkuntzan bere energia ia agortu egin duelako. Hala ere, lurrun egoeran jarraitzen du. Zentraleko ur zirkuitua ziklo itxikoa denez, lurrun hori ur bihurtu behar da berriro, galdararako elikatze uraren pompan sartu ahal izateko. Horretarako, Lurruna zentraleko kondentsadorean sartzen da. Kondentsadorea bero trukagailu handi bat da eta barruan lurruna kondentsatzen da. Prozesu horretan askatzen duen beroa kanpoko osteko urremariari emanez. Bistan dena, lurruna bero trukearen foku beroa da. Kanpoko ura berriz foku hotza Bero kantitate haundia barreiatzen da. Erabiltzen diren lurrun emariak ere, haundiak direlako. Horregatik, erabiltzen den oste fluidoak ugaria izan behar du, bestela kostua haundiegi alitzateke. Oste fluido gisa, ibai, aintzira edo itxasoko ura erabilioi da. Horrela, haren temperatura gutxi aldatzen da urtean zehar. Elektrizitate gehiago sortzeko, turbinatik irteten den lurrunaren temperatura murriztea komeniko litzateke. Baina, temperatura horrek oste fluidoarena baino handiagoa izan behar du, bero trukea gertatu ahal izateko. Eta hori ezin da aldatu, naturak finkatzen duelako. Hainbat zentral ez dago ibai batetik edo itxasotik hurbil. Eta orduan, kondentsadorea airez oztu behar da. Horretarako, ozteko dorreak eraikitzen dira. Tximinia antzeko egitura zabalak izaten dira, eta zentralaren kostua haunditu egiten dute. Energia instalazio guztietan bezala, zentral termikoetan ere ingurumenaren gaineko eragina oso kontuan hartzekoa da. Zentral termikoetan hiru poluzio iturri izan daitezke. Ikus ditzagun. Aireratzen diren gasak errekuntzaren emaitza dira. Ona hemen nagusiak. Karbono diosidoa saieste zina da. Errekuntza behar bezala burutu dela adierazten du, Eta ez da tosikoa, baina berotegi efektua areagotzen du. Karbono monosidoak errekuntza ona ez dela izan eta erregaiaren energia kimikoaren parte bat alferrik galdu dela adierazten du. Ondakin solidoak, hau da, errautsak, harrikatzaren osagai bat dira sustantzia geldoak dira eta galdararen behe aldetik jasotzen dira. Berreskuratu egiten dira eta asfaltoen eta material isolatzaileen fabrikazioan erabiltzen. Errautsak atmosferara botatzea eragozteko, tximiniaren aurretik iragazki elektrostatikoak ezartzen dira. Errautsak atxiki eta gasak garbitzen dituztenak. Tximiniatik aireratzen diren gasen beroak eta kondentsadorea osteko urak hartzen duen beroak sortzen dute poluzio termikoa. Kondentsadoreari dagokion energia barreiatzea saieste zina da. Zikloaren izaerak berekin duen ezinbesteko gertakaria delako. Irteerako gasen temperatura jaisteko aurre berogailuak ezartzen dira haien ibilbidearen amaieran. Ez da, ez, badakit, ikasgai bat bukatzeko modu oso erakargarria, baina gauzak horrela daude. Poluzioa gutxitzea gure esku dago. Horretarako nahi eta ezkoa da zer energia iturri dauzkagun, zenbat energia eman diezaguketen, eta zenbat energia gastatzeko edo aurrezteko prest gauden. Horra hor, solaserako gai aproposa.